nahiko martxa horretan. Ez, lege horrekin. Norbeak ikusi behar batzutan, batzut, kaso batzutan izan ditu, motibieroke atzeren lagunek eta eraman dituenak eta... horrek. Haze tantoa jokatu duten lehen da bizikoa, eta irribarria eman dion bukaera asko arriskatuta zoragarria. Eskuinez eman eutsi ezkurdiak. Irribarriaren ezkerkada luzea, seitik Joseba. Sotamanoa. Bolea zeutsi Josebak. Atzera egin behar izan du Ikerrek txokora. Orain eskuin sotamanoa, gozatu gabea. Leku txarrea. Oso txarrera. Bi aukela, partidu honek eta ikuste gogonkin, bai, hau esakeaek, nola erantzun dion. Eta gaina Joseba hor binak eta txapendun izan da zetorrek eta jokukin da konfiantza hundikin eta ikusteko eta espeantzakin, pelota zale asko, lanak emango izkiola eta irabaztea aukela Josebak eta espeantza hundikin, torriek, juk, pelota zale asko gaur frontoia. Horatzea gaitxeko, aurrea gaitxeko pelota zile horre baino. Txokoak, txokoan harrapatu. Kampora joan zaion sokamano hartan edo. Azpi azpitik sakea, botez erantzun diezaiola, pentsatuz. Earki bindu dipa. Bai, ta... bai, eman ere. Sartu beharreko batzuen, barruan zen eta... Bai, eta askokin. Zabal-zabaletik ezkerrez. Batu eta... Oste terditik jotzera behartu. Eskuinez, Aramarra. Bolea luzea indartsua. Emantzi da bezain, ez dugu emantzi. Bizaina! Gora! Bolea, gaizki joa. Sake gurutzatua, Hesel! Sake gaiztoari nola erantzun dio. Orain botez aukera, gurutzatu, Jaso ezkurriak! Eta aurtengo txapelketan aurretik ere ikusi ditugu partida ederrak eta gauza handiak eta hemendik aurrerakoetan ere ikusiko ditugu, baina hainbesteko ahalik berriz ez dago gizaterik partida berean, Josean. Eta gaur irabazten duenak urrutiko etxearen aurka finalerdia ura ere sekun batea zaio, baina antxe jarri, zaila eguen. Sakea luze, eraman ezkurdiak. Txokoan dotera. Ha, eta asko gina, ahire sakatzen. Horre eman, Azker borrea. Ireki ezkurdiak. Eskuinez, kurutzatu eta goian izan dela dira. Seguru eta, bueno, pizkati igual irri barria, mina, bueno, ea zerretatzen dut. Eskerrik asko mikro. Horren gurutzatu, Sotamanoz erantzun irribarriak, antxo bikaina! Ongi gurutzatua, ezker bolea, zeraman irribarriak aukerako aioze barentzat. Eta erabakitasunez egiteko esango diola eta alaxi ari da. Arze zarpada eman dio bolea. Garrote ikera garria, Goide, goide, matea. Ireki, eutxi eta bildu. Zake, gaiztoa. Otamano, zerantzun dio. Ormarikoa, parra. Eratu zazpi tanto segidan. Otamano, zerantzun bikaina. Bolea, Josebak. Ireki, Ikerrek. Moztu. Eta gero gantxoa kan. Partida azkarra. Ezkurdiaren sakea. Ezker bolea, zerantzun irribarriak. Azera Josebak. Eutsi bolea. Jokoaren ekimena arbizuarrak darama. Asko zehatzen, hoti eskubiz asko maten ari dena. Boleaz, eutsi. Azera Ezkurdiak, ematen.
egiten ari da argizuara. Ikaratuz. Hau da Ezkurdiaren bertsio on eta berria, postekoa. Ezker Sotamanoa, eskuin Sotamanoa, kanpora Irribarria. Joseba. Golea zerantzun. Indartsua benetan dejada kaskarra, beste bat, bueno. Dio, Irribarriarekin beti kontu zibili beharra dagoela. Eraman Ezkurdiak. Gurutzatu, jas ordea, Sotamanoa, sekulakoa, eta tanto. Eskuin ez du. Ez dut eroso ikusi, oizebak ez diolako utzi, obera ez talako ondo sentitzen. Zer, fijatzen bada, indikun tanto gehienak, hau dio uste, baita, ze boleakin mobitzen dio, zabalea, eta Joseba nahiko oso ondo ikusten do, gaina eskuinakin be gozatu du, pelotaz batzu, ondo ikusten do, eta ari da, pentsatzen do, Joseba ari dala behira markatzen ritmoa. Orduan, ba, bueno, ikusin behar, orain, gaia badauka Ikerrek, buelta emateko, eta oaindi justo gelditzen dala partidua, bai. Dejada kaskarra indur, eraman Ezkurdiaren aukera, txokora dejada ona, eta tantoa gorri. Eta oraindik deus erabaki hemen. Ezkurdiaren sakea, olea zerantzun dio Irribarriak. Orain aurrera egindu, txokoan utzi, egin bukatzean jo. Azerantzuna, Sotamano. Golea Ezkurdiak. Horre banatzea. Ezkerba eta hartuz. Hor, hor aurretik. Oaigo, nanketa moztui, baina luze jarri, luze jarri. Golea, txikitzera eta kanto. Bai, presioa handia zalantzarik gabe. Eta gero denek favorituen artean, aipatzen dutela. Hasiera hasieratik. Kantxoa kanpora. Dena. Urte Iñaki. Oita dute eta pitxapelak. Pitxapelak, binaka eta buruz buru beste final bat ere jokatuta. Eta Julian Retegik ere lehenbizikoa 25 urterekin atera zien. Ezkurdiaren kantxoa. Bolea Zormadikoa. Ezti, ez zertan iasmatu, galtzaile zebilek. Ez, Ker Sotamano, zongi erantzun dio sake zailari. Beste, gantzko zorakar. Sake gurutzatua, ez Ker Bolea, zerantzun Ikerrek. Dejada, hogeita bat garrena. Zon, partidu gogorra, irabazten zuen. Iai, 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 irabazten zuen, egin partidu egin dugu, baina galdu eta gaur Irribarriaren kontra pentsa nola irabazten ari den. Eta irabazi du, hogeita bi eta bederatzi. Binaka sekula baino gorago iritsi da Joseba Ezkurdia, txapela irabaztera ino, eta buruz buru ere, laula sartu da.